Nafarraren eta haren enpresa sektorearen dinamismoa nabarmendu du Nafarroko gobernuak deskarbonizazioak eta Europako funtsek eskaintzen dituzten aukerak aprobetxatzeko. Labek gobernuari eskatu dio ez dezala medikuen esklusibotasuna kendu eta ikuskapen sakona egin dezala praktika txarrak desagerrerazteko. Osasun departamentoak arreta handiz jokatzea gomendatu du temperatura baxuen alertaren aurrean. Nafarroko 3 kooperante gaztek hilabete baino gehiago daramate Algerian eta San Salvadoren joan parte hartu eta kontai ezaguzu 2022 programari esker. Trinitariozko hiri igogailua zuti dago jada hiriko goiko aldea Sanduzelai eta Arrotxape auzoekin lotzen dituen parke berrian. Erdiaroko arte eszenikoen aztarnak berreskuratzea proposatzen du ziklo batek Zibibox Iturrama eta Mendillorriko hitzaldi kontzertu eta erakusketen bidez. Iruñako Aldezarreko inauteriako otsailaren 17-tiko 20ra ospatuko dira. Olaia Intziarte kontzertua eskainiko du igande hontan Arizkunenea kulturetxean. En cuanto a la producción de energía primaria, Navarra ha sido y va a seguir siendo líder nacional en el sector de las renovables. Nafarroko lehendakariak eta Sara Aesen energia estatuko idazkariak bi planet enpresaren instalazio berriak bizitatu dituzte. Enpresa horrek energia errentagarri eta jasangarriak metatzeko soluzioak eskaintzen ditu ibilgailu elektrikoaren baterien bizitza luzatzeko. Han foru komunitatearen eta haren enpresa sektorearen dinamismoa nabarmendu du, deskarbonizazioak eta Next Generation Funds Europarrek eskaintzen dituzten aukerak aprobetxatzeko. Sinadura 2018an egin zen eta zeinek sozietate publikoen laguntza izan du. Enpresa mintegian egonda, lehen 5 urteetan eta Sodenarena berriz laguntza ekonomikoarekin. El vivero de empresas zeineko inkubagailu bat da, gorabidean dauden konpainia berritzailei beren jarduera hasieratik martxan jartzeko aukera ematen diena. Behar dituzten azpiegiturak eta laguntzak eskainiz. Duela gutxi, Orkoiengo hipertegi industrialdera leku aldatu da. Lehendakariak bere hitzaldian adierazi duenez bi planet ingurumenaren aldetik jasangarriagoa den eredu baterantz aurrera egitea beharrezkoa den froga da. Biziraupen arazo batengatik baina baita karbono gutxiko ekonomi berria aurrerapenerako aukera badelako ere. Oparotasunaren sortzailearri da, berrikuntza eta talentua behar dituelako adierazi du lehendakariak. Lab sindikatuak gobernuari eskatu dio ez dezala medikuen esklusibotasuna kendu eta ikuskapen sakon egin dezala praktika txarrak desagerrarazteko. Bertze askoren lehen iruzurra izan daitekela ikusita Labek foru gobernuari eskatu dio atzera egin dezala esklusibotasuna kentzeko asmotan eta ekin dizaiola zerbitzu publikoak indartzeari eta langile publiko guztien lan baldintzako betzeri. Sindikatu honek Nafarroko gobernuko funtzio publikoaren eskupari du osasun publikoko profesional batek esklusibotasuna osagarri kobratzen duen arren, legaren aurkako klinika pribatuetako jarduera profesionala bateragarri egiten duela frogatzen duen lehen kasua izan daiteken dokumentazioa. Laben iritziz kasuaren ezaugarriak iruzurra orokorra eta normalizatua izan daiteken adierazle dira. Horrela bakarrik uler daiteke esklusibotasun osagarri bat kobratzen duen profesional batek inolako lotzarik gabe, interneten iragartzea klinika pribatuetako bere zerbitzuak eta berarekin konsulta lotu alizatia ondorioen beldurri gabe. Gertaera hauen larritasun ikusita Lab sindikatuak Nafarroko gobernuari eskatu dio luzamendutan ibili gabe ikuskapen orokor eta sakona egin dezala halako kasu kopuru zehatzak argitzeko, diru eta zerbitzu publikoaren kontura praktika txarra den ala ez zehazteko eta egon daitezken erantzukizunak argitzeko. Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuak gogorazi du kontuz ibili behar dela ostirale hontan otsailak 10 temperatura baxuak direla eta Nafarroan izango den arrisku alertaren aintzinean. Izan ere, Estatuko Meteorologia Agentziaren eta Osasun Ministeritzaren iragarpenen arabera minimoak -4,6 iritsiko dira. 2022ko abenduaren batetik 2023ko martxoaren 31 arte indarrean mantenduz Osasun Ministeritzaren eskutik sustatzen den temperatura baxuetako prebentzio jardueren plan nazionalak dio
hotz handiak eragin negatiboa izan duela osasunean. Zuzenean naiz zeharka plan honek prebentziorako eta kontrolerako jarduketa finkatzen ditu. Jarduketa maila ezberdinetan egituratuak. Temperatura jaitsieraren ondorioz jasotako arriskuaren arabera. Claudia Astudillo Arantza Muro eta Nora Unanua Eskubide Sozialetako Departamentoak eta Nafarroko Gazteriaren Institutuak antolatutako Joan parte hartu eta kontai ezagutu programako parte hartzaileak Algerian eta El Salvadorren daude 2002. Urtearen amaieratik laguntza humanitarioko proiektuetan lankidetzan. Ekimen hau Nafarroko gobernuz kanpoko erakundekin elkarlanean garatzen da eta 20 eta 30 urte bitarteko tokiko gazteak hego munduko herrialden errealitateari buruz sensibilizatzea du helburu, baita elkartasunaren eta garapenerako lankidetzaren balio soziala irakastea ere. Aipatutako programa 2009-an antolatu zen lehenbiziko aldiz eta 2012 eta 2021 artean inpas bat izan ondoren 2022an berriro ekin zaio 80.000 euroko aurrekontuarekin. Oraingoan, Nafarroko mugarik gabeko langile eta teknikarien elkartearekin eta El Salvador elkartasuna kolektiboarekin elkarlanean aritu dira. Laster 2023. Urteko deialdian izen emateko epea irekiko da eta horrela hautatutako personek udako hilabetetan hasiko dute beren lana xede erakundetan. Deialdian parte hartzeko 2 modalitate daude, alde batetik garapenerako lankidetzako programetan sartuz, zeinetan egonaldia 3 eta 12 hilabete bitartekoa baita, bigarren bidea lankidetza proiektuen garapenari eta kudeaketari buruzko prestakuntza da 20 egun eta 2 hilabete arteko egonaldiekin. Trinitariozko parkeko lanak aste honetan amaituko dira hiri igogailuaren instalazioarekin. Hiriko goiko aldea López Sanz doktorearen inguruan Sanduzelai eta Arrotxape auzoen artean dagoen Plazaola pasealekuarekin lotuko da. Atzo hasi ziren L itxurako egitura eraikitzen 20 metroko altuerako sekzio vertikalarekin. Gaur instalatu dute López Sanz doktorearen kaletik igogailuaren sarreraino doan eta 30 metro baino gehiagoko luzera duen pasabide horizontala. Igogailuak Medialuna parkean dagoenaren antzeko egitura dauka eta altzairu pintatuzko egitura metalikoa eta kabinarako beirazko gorpuz vertikala. Instalazio egiteko 2 garabi erabili dira, bat altuagoa 56 metroko luzerakoa, lumatxoekin 124 metrora arte luzatzen dena eta 350 tona eusteko gaitasuna duena, eta bertze bat 51 metro luzerako 60 tona altxatzeko gai dena. Zuzkidura berri hori maiatzaren amaieran jarriko da martxan parkaren urbanizazioa osatzen denean eta hiriko 11. hiri igogailua izanen da, eta bertze toki hauetan daudenei gehituko zaie. Deskalzos Medialuna, Erletokieta, Isaac Albeniz, Felisa Munarriz plaza, Fiteroko monasterioaren kalea Ipar Etxabakoitz, Concepción Benítez kalea Lezkairu eta Mendillorri. Argia kamerakekin pelikula bat auzoan gaia aukeratuta ospatuko ditu Alde Zarrak aurtengo inauteriako otsailaren 17ko geira. Gai horren bitartez inauterietako jardueren antolatzaile den Alde Zarreko jai batzordeak zinemaren munduko personaiez mozorratzera deitu nahi ditu auzoko bizilagunak. Auzoko kaletan ugaritzen doazen bideo zaintzarako kamerak salatzeaz gain. Otsailaren 17an ostiralez ekingo zaio egitaragoari San Francisco eskolako aurrek auzori eskainiko dioten jarduera batekin eta Matalazen egingo den gazte bazkari batekin. Arratsaldean 7 inauterietako pregoia irakurriko da Nabarreria plazan eta horren ondotik kale jira batek zeharkatuko ditu auzoko kaleak. 8:30 txorizoa banatuko da Santa Ana plazan jarauta 79 txarangak giroturik. Larun batean, otsaiak 18 Dianek emango diote hasiera egunari, 9 aintzinera 11etan txokolatada izango da Nabarrerian eta 11 aterritan abiatuko da aurren puxka biltzea. Alde Zarreko dendatik dendara. Goiz erditik aintzinera bermutak eta pintxo poteak izango dira auzoko hainbat tokitan eta 12etan abiatuko da kantuz merkaderesetik. 3etan herri bazkaria izango da eta ondotik 6etan inauterietako kale jira. Kuadrilla eta kolektiboak gonbidatuta daude, haien gurdiak prestatu eta kale jiran parte hartzera.
Horren ondotik dantzaldi izango da Bullizio Peñan, 8 eta DJak Zabaldin, 9 aintzeinera egun osoan zehar auzoko lokalek jai batzordeak antolatzen duen mozorro lehiaketan parte hartu ahal izango dute. Igandeako otsailak 19 Iruinkoko inauteri euskaldunaren eguna izango da. Hainbat kale zeharkatu ondotik Santana plazan izango da emanaldi nagusia 12:30. Eguerdian euskaldunon bazkari izango da, Iruinkokoarekin lotuta eta Jarautan ere izango da inauterietako bazkari bat. Astelehenean otsailak 20 iritsiko da beste jagurre errateko ordua puxka biltzean jasotakoarekin merendatu ondotik. Zitala hartuko da Nabarreriatik 7 eta Santana plazara eramango da inauteriei itxiere emateko. Inauterien aintzineko asteburua otsailak 10 eta 11 Kauteroen festa ospatuko da Aldezarrean. Olaia Intziarte Oronostarrak kontzertua eskainiko du igande honetan Arizkunenea kulturretxean. Lehengo lepotikan burua bere lehenbiziko bakarkako diskoa aurkeztuko du otsailaren 12 arratsaldeko 6 Elizondoko kulturretxean. Lehengo lepotikan burua diskoa sonoritate tradizionalena abangoardistanarekin nahazten du Nafarroan gero eta indar handigo hartzen ari den energiaz eta jakinguraz betetako artista Oronostarren belaunaldi berriaren parte da. Kokatuta dagoen soinu espazioaren adierazpena da disko hau melodia gogor da erraz eta alternatiboetan oinarritutako eraginen bilduma da. Haren konposizioetan pop ilunena aurkitzen da.